Ongi etorri denok kilometroetara, ongi etorri ikastolen eta euskararen jaia handira, badugu gogoa eta badugu motiboa festarako eta harro egoteko moduan gaude gaur. Batez ere elkar lanaz gaude harro, auzo lanaz, kilometroak antolatzeko egin den lan guztiaren emaitza ikusiko duzue, eta horrek bizi berritu egin du Andoainen, duela 59 urte guraso ausart talde batek hasitako eta izandako izpiritua. Ikastola gero eta indartsuago dago, eta haren alde lan egiteko indarra eman digu, gure herria euskararen herria izan dadin. Bitz, hemen bildu diren agintariak agurtzeko, eta batez ere herritarrak agurtzeko. Eragile asko elkartu gara gaur ikastolan. Ikastolako komunitatea osatzen dugunak asko, beste herritar asko ere bai, eta gogoratu nahi ditut oso modu sentituan gogoratu gaur hemen ez daudenak. Erronka handia izan da kilometrotako lekukoari heldu eta honaino iristea. Baina tinko eutsi diogu lanari eta asko lortu dugu bilian. Batez ere, herrindarrez betea dugula jabetzea eta ikastola bizia dugula ikusi eta sinesteraztean. Eta alaxe, bizirik nahi dugu gure ikastola. Bizirik nahi dugu gure ikastola denbora luzerako. Hezkuntza eredu honen aukera egiten duten denei aterpea emango dien ikastola. Eta behar dugu aterpe hori izan. Behar dugu aterpe hori lehen eraiki. Eta zuei, politikariei, dagozkizue zuen aurrekontuetan kontutan hartzea Andoaingo familiek hautatu duten hezkuntza eredu honek dituen beharrak. Adibidez, azpiegituretako diru laguntzak gauzatzea 2013ean. Gaurko jaian ateratako diruekin egingo dugu puska bat bai, baina behar dugu diru publikoa ere, eta gaur hemen dauden erakunde guztien konpromezua. Behar dugulako etxea behar duelako ikastolak, eta euskarak behar dituelako ikastolak. Horixe gure eskaria. Gure erronka Euskal Herri euskaldun bat eraikitzea baita. Egunerokoan euskaraz mintzatuko den eta euskaraz ezituko den herri euskalduna nahi dugulako, behar dugulako. Eta eskariarekin batera gonbidapena ere bai, nola ez. Gonbidapena goza dezagun denek euskararen eta ikastolen festa handi honetaz. Ongi etorri gure etxera, ongi etorri gure festara eta honei. Egun handia da gaur euskaltzaleentzat eta bereziki andoaindar herritarrentzat. Milaka eta milaka lagun ibiliko gara gaur gure kaletan gora eta bera. Festaz osatzen, laguntzarrak argurtzen eta berriak egiten ere bai. Eta hori posible egin ahal izateko ehundaka eta ehundaka andoaindar arituko dira antolaketa lanetan. Horregatik, gaurko jaiagatik eta batez ere 1993 eta 1993 urteaz geroztiz, herri hau euskaldunagoa egiteagatik eskerrak eman nahi diogu Aita Larramendi ikastolari. Jaia eguna da gaur, bai, baina zoritxarrez aldarrikapenerako eguna ere bai. Andoainen eta Euskal Herrian euskeraz bizi nahi dugu. Euskeraz bizitzeko eskubidea dugu eta ezinezkoa da erabat. Askotan, gehiegitan, arrotz sentitzen gara gure herrian, eta hori onartezina da. Konturatuko zarete, Andoain aldapatxua dela. Zirkuitua hasi orduko gora eta bera ibiliko gara. Eta euskara berdintxu dabil, baino batez ere aldapagora. Kalean, administrazioan, zinema aretoetan, tabernetan, etxe barruan, sare sozialetan, egunerokoan erren dabil gure hizkuntza. Baina badakizue, gustuko tokian aldaparik ez. Gainera, Andoainen zertaz postu ere badugu. Euskararen industriaren gunea dugu, Martin Ugalde Kulturparkea. Andoain euskararen hiria egiten duena. Oraintxe bertan ikastolen emanaldia jasoko duena. Duela 10 urte euskararen etsai amorratuak ixten saiatu zirenak. Ez dut amaitu nahi, hauteskunde kanpainan zabiltzaten hautagaiei mezurik igorri gabe. Garai latza dira hauek, larri dabiltza diru publikoak, baina mesedez hezkuntzan ez egin murrizketarik.
hezkuntza gutxiesten duen herriak ez baitu etorkizunik izango. Mila esker denoi, eta gozatu. Honei.